Tutoretza bideo honen bitartez, Prezi programa erabiltzen hasteko eman beharreko pausoak ikasiko ditugu. Lehenik eta behin, Prezi.com web orrialdera joko dugu. Eta aurretiaz erabiltzailerik ez badaukagu, Sign Up botoia sakatu eta eskatzen dizkiguten datuak sartuko ditugu. Erabiltzailea izan ezkero, login botoiari eman eta emaila eta pasaitza eskatuko digu programak. Behin aplikazioan sartuta, New Prezi botoia sakatu beharko dugu. Izenburua eta deskribapena idatzi ondoren, berriro sakatuko dugu New Prezi botoia. Bertan, programak dituen plantilla desberdinak agertuko dira. Bat aukeratu beharko duzue zuen aurkezpena bertan egiteko. Guk mendiaren diseinua aukeratuko dugu, Preview botoia sakatuz. Jarraian, Start Editing sakatu egiten hasteko. Ikusten duzuenez, Prezi berri bat zabaldu zaigu mendiaren irudia atzean dugula. Irudiaz gain, 3 karratu agertzen dira idatzi nahi duguna bertan jartzeko. Bat beteko dugu adibide moduan. Lehenengo karratura joko dugu, arratoiaren gurpiarekin zoom eginez. Eta bertan, arratoiaren ezkerreko botoia birritan sakatuko dugu idatzi ahal izateko. Berdina eginez karratu guztietan, prezia bukatuko zenukete, eta aurkezpena ia bukatuta egongo litzateke, show botoia sakatuz. Beraz, badokazue azalpen honekin aurkezpen politak egiteko nahiko informazio.